Desberdintasunek, gerraren gorakadak eta gorroto diskurtsoen polarizazioak markatutako testuinguru honetan, hezkuntza ezinbesteko faktorea da bakea finkatzeko. Bakearen kulturak bizitzaren gaineko errespetua, duintasuna eta giza eskubideak islatzen dituzten balioak, jarrerak eta jokabideak sustatzen ditu. Funtsezko premisa etiko bat du oinarri. Inork ez du bere helburuak lortzeko min emateko eskubiderik. Euskadin 2011an eta amaitu zenean, bakearen kultura eraikitzeko agertoki berri bat sortu zen. Baita beste leku batzuetan ere, bakoitza bere errealitatetik eta kulturatik. Horietatik guztietatik, 3 ikaskuntza nabarmenduko ditugu. Pertsonen arteko zubiak sortzeko beharra, elkartzeko eta hitz egiteko espazioak sortzearen garrantzia, eta aliantza publiko komunitarioaren balioa. Horri guztiari buruzko gogoeta egingo dugu. Bakeari begira heztea ardatz izango duen heziketa topaketaren 7. edizioan,